patrimonio kulturala, Euskal Herriko patrimonio kulturala da. Eta instituzioak, bai Eusko Jaurlaritza, bai Foru Aldundia, bai Udala, sustatu eta babestu beharra du. Agerraldea leku askotan aurki daiteke, adibidez udaletxean, liburutegian, gaztelekuan, dendetan, tabernetan, eta tabernetan marka, korreo, deia, egunkari ondoan dago. Eta batzutan jendean naiz eta euskeraz ez jakin, Aiaraldea egunkaria hartzen du eta berriak komentatzen dute, argazkiak begiratzen dute, eta horrexagatik nik uste dut Aiaraldea, euskara, jendearengan heltzen du. Euskararekin egunero bizi behar dugu. Eta niretzat Aiaraldearekin euskara egunero izaten dugu. Egunero dago gure herrian, egunero dago Artziniegako jendeekin.